Kaixo, atxaldeon, ongi etorri eman nahi dizu aurten euskararen egunean. Eta euskaldunon altxorrik handiena gure hizkuntza denez ospatu beharreko eguna da biharkoa euskararen eguna. Bai, bihar larunbata denez guk hortik ospatuko dugu. Zuentzat, guztiontzat emanaldi eder bat prestatzen saiatuko gara. Bi handiz aritu gara entxeatzen, bi urteko etenaren ondoren zuentzat gustuko izango den emanaldi antolatzeko. Eta beraz luzapen gehiago gabe emanaldiarekin hasiko gara. Hasteko eskolako txikienak etorriko zaizkigu prestatu duten abesti bat dantzatuz. Bai, azer ritmoa daukean gure eskolako txikienak. Gora euskara, abestiarekin dantzatu eta abestuko dugu. Beraz, gora euskara eta gora gure eskolako txikienak. Euskaraz entzutea, ez dakienari mundu magiko hau hurbilduko diogu, lazein politak diren lengoa guztiak, frantzesa gaztelera denak baina euskara kulturena. Ez gara inoiz aspertuko, gora, gora, gora euskara, gorenek ere entzungo duten, moduan gora euskara. Ez gara inoiz aspertuko, ez dakienari mundu magiko hau hurbilduko diogu, lazein gauza ederra euskaraz jolastea, biraten altxorik preziatuena da gure euskara.